Gaur, eskola jazarpenaren eta indarkeriaren aurkako nazioarteko eguna dela eta iragarri nahi dugu Bilboko auzoetan bullyinga prebenitzeko udal proiektu bat bultzatzeko ekimen bat eramango dugula hurrengo osoko bilkurara. Eskola jazarpena ez delako ikastetxeko atean amaitzen. Auzoetan ere haurrak eta nerabeak elkarrekin bizi, jolastu eta erlazionatzen direlako. Badakigu ikastetxetan bizikidetza positiboa eta jazarpenaren aurrean zero tolerantzia sustatzen duten programak eta protokoloak daudela. Baina datuek adierazten dute 2024-2025 ikasturtean Euskal ikastetxeek eskola jazarpenerako 2263 protokolo ireki zituztela aurreko urtean, baino 374 gehiago. Horregatik, esku hartzeko eremua zabaltzea proposatzen dugu, eta sentsibilizazioa eta prestakuntza espazio komunitarioetara, auzo elkartetara, saltokietara, ostalaritzara, kirol klubetara edo aisialdiko erakundetara zabaltzea. Gure helburua da zaintzen duten, hezten duten eta eskola barruan edo eskolatik kanpo eskola jazarpena desagerrarazten aktiboki inplikatzen diren auzoak sortzea. Izan ere, bullyinga prebenitzea gizarte osoaren zeregina da, ez eskolarena bakarrik.